Kaixo kazetaguneko lagunak, gaur oso bideotutorial erabilgarria dakarkizuet. Baku eta bigarren faktorearen kodea jasotzeko ditugun aukeren inguruan hitz egingo dugu. Zer da Baku? Baku pertsona fisikoak identifikatzeko bitarteko bada, autentikaziorako eta sinadura elektronikorako. Gure nanak, pasahitz batek eta gure mugikorrean SMS bidez jaso ohi dugun egiaztapen kode batek osatzen dute. Baina balzenekien sarbidea Nik Patrika digitala aplikazioaren bidez egiaztatzeko aukera dugula, ikus dezagun nola aktiba dezakegun. Izenperen web orrian sartuko gara, irubebikoitz.izenpe.eus eta goian ezkerrean kudeaketa tresnak atalean sartuko gara. Barruan gaudela, Bak eta Baku tresnak aukeratuko ditugu eta hemen kudeaketa panelean sartuko gara. Sartu ahal izateko gure kredentzialekin identifikatuko gara. Behin barruan, gure harremanetarako datuak ikusiko ditugu. Alta eman genuen data, iraungitze data, eta gure profilaren azpian ezkerrean nikera aldatu botoia hautatuko dugu. Terminoen laukia markatu eta onartu egingo dugu. Mezu hau agertuko zaigu dena ondo atera bada. Orain, Nik Patrika digitala aplikazioan jaso beharko genuke egiaztapen mezua. Gogoan izan, aplikazio hau mugikorrean deskargatuta eduki behar duzula mezua jaso ahal izateko. Proba bat egingo dugu mezua nolakoa den ikusteko. Osakidetzako osasun karpetan sartuko naiz. Aukeratu Baku, idatzi erabiltzailea eta pasahitza, eta ikusiko dugu orrialdea kargatzen gelditzen dela. Momentu horretan mugikorrean abisu bat jaso dut. Klik egin eta Nik aplikaziora berbideratzen dugu. Hemen, aplikazio honetara sartzeko erabiltzen dudan pasahitza eskatzen dit. Eta behin barruan gaudela, egiaztapen mezua agertuko zait. Eta onartu egingo dugu. Osakidetzaren orrira itzuliko gara eta sartzeko baimena eman digula ikusiko dugu. Uneren batean kodea duen SMS-a berriro jaso nahi badugu, kudeaketa panelean sartu eta SMS-era aldatu aukeratuko dugu. Eta hau da guztia gaurkoz. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalera harpidetzea. Hurrengora arte!